Sorionak, hogeita urte zazpiko Euskadiko txapeldun berria, nola junda guna? Mila esker, egun polita izan da, zirkuitoa sastuna zegoen, baina asko disfrutatu dugu, así que posik. Elite mailakoen lehiatik urrun, baina hogeita urte zazpikoek legotasuk lehia polita, balitearen markalek podiuma zapaldu duela. Bai, elkarrekin egon gara batez ere lasterketaren hasieran, baina azterketaren erdialdean gutxi gora bera, ja ritmoa aldatu dut, eta tarte txiki bat ireki ostean, mantendu dugu, eta azkenean irabaztea lortu dugu. Nola ikusi duzu zeure burua? Barkatu? Nola ikusi duzu zeure burua? Ondo, uste dut maila ona daukadala oraintxe, eta aprobetxatu beharko dugu datorren asterako, berriro azterketa hona egiteko, eta direi aprobetxatzea. Datorren astean Ormaiztegin eta 2 aste barru Espainiako txapelketak Amurrion etxea. Bai, hori da, oso posik gaude Amurrion direlako Espainiako txapelketak, así que saiatuko dugu ahalik eta hoberen egitea, así que posik. Zorionak. Mila esker.